famatu egiten zara. Zure irratia gaztea da, goizez gaztea zara. Dida, orain hasten deguna. Aupa, kaixo Jon Kotxo, zer modu zaude? Oso gustora nago, lehenengo aldiz, telefonia konpainiakoek ez diate ditu aspaldian. Hori kristo notizioia da, Jon Kotxo? Bai, ez diaten pakean usten, zetbelmada handia ematen dute telefonia konpainiakoek. Badirudi badaukagula, kaixo, nor dago telefonara bestaldean? Kaixo, Ana Mari naiz, Jon Kotxo txorral dao? Jon Kotxo dago nor da, bere emaztea, bere nobiagian. ama, esan dizut askotan ez deitzeko. Baina, eta jotik usik da, ondo zabiltza, nahikoa jateldezu. Ama, libre utzi berdezu linea, jendeak eskatzen ditu, abestiak moztu mesedez. Iria moztu aldezu, zintximak ibiltzen juzunen, loza emateu, josin aztakizu, beginak ere zer txikitu ikusten. Bai, ama, moztu det. Jon Kotxo, nola esan dezakezu gezuraztura, Mari? Baina nola, guainik ez da zure iria moztu, lotxagabe gezortina. Moztu eginda. Bueno, badirudi Jon Kotxonen amaren deia moztu egin dela, baino lasai, ze zuretzat Ana Mari jarriko dugu momentu honetan Julio Iglesiasen kantu martxoso eta berri bat. Impresionante! Etxian libratzia dago berena, egunkari jartu ezkeo letzen det dena. Iztarrak eta ipurdiak lo hartu arte, nire arazo guztietatik aparte. Gaur etxetik kanpo egin det gozarilla, kafesne bat hartu det jarri zaide larrilla. Eskirrak tabernan dagon komun garebila, baina eginda gero hau da komerilla. Paperik ez do, kartoizko tubuan bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutakon, orain buzeka eskatu beharko. Paperik ez do, kartoizko tubua bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutako, orain bulaka hasi beharko. Aber etortzen den eskotesen txakurra, eta dakarkin ahoan paperroilua, edo zir paperi da orain eskeritzekua, elefantia ere bada azalatzekua. Edo zer paperi da orain eskeritzekua, elefantia ere bada azaratzekua. Paperik ez do, kartoizko tubuan bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutako, orain bulaka eskatu beharko. Paperik ez do, bila honako. Ez, zu, hau bai, emia, hau dana zuri alda.